Bai. Bueno, kaixo, elkarraka da, eta guk egin dugu. Eta salduko dizuegu nola egin dugu. Lehenengo, piezak eman dizkigute, eta bi xafla hauek bananduta zegoen. Gero, egun zati hau bananduta zegoen, eta hau bananduta. Eta plastiko zati hau, eta engranaje antzeko hau, elkartu. Xafla zuloak eginda zeuden, baina lijatu behar genituen plastiko hau ondo sartzeko. Orduan, makil batekin lijatu eta sartu izan du. Gero, egur zati honetan kola jarri zoia bitarrean, itxatzi ahal izan. Orduan, Oso ondo, Carmen, segi pizkatxu bat agaz. gero pegamentoa bota eta itxatzi. Gero, tornilloa jarri, hau ondo itxatzi. Hiltzeak dira, ezta? Hiltzeak sartu, mailuz, bai? Mailuz eta ondo itxatzi eta gero markostu behar. Apaindu, zelan apaindu duzue? Plantilla. Lauburuekin, ezta? Oso ondo. Eta zer nolako soinua? Hasi superu. Eta hau da matraka egitea. Oso ondo, mila esker. Zalo bero bat aientzat, ba.